Orain hasiko dugun saioa bola jokuari buruz prestatu dugun bigarrena da. Bertan ikusi ahal izango ditugun bola joku mota ezberdinak, jakintxuen esanetan ez dira aurreko kapituluan ikusi ditugunak bezain zaharrak gure artean. Bola joku ez gain, beste apunteria joku bat ere ikusiko dugu. Guztiak ere, bai bola jokuak, bai apunteria jokua, itxura denez Euskal Herrira beste lurraldetatik ekarritakoak omen dira. Hala ere, bertako zein kanpoko zaletu ugari dituzte. Araba, lautada zabalean kokatuta dagoenez, erabat aproposa gertatu da betidanik komunikabideentzat. Honen eraginez, bola jokuak beste kultura espresio askok bezala aldaketan nabarmenak ezagutu ditu. Dena den, bola jokuak indar handiz iraundu lurralde osoan zehar. Hau dela eta, Arabako herri txiki eta izkutuenean ere, eliza edo baselizaren ondoan, batzutan teilatu txiki batez estalita eta iparretik babestuta, pago edo aritzen borrez eraikitako etxola luze bat ikus dezakegu. Horixe da, jo bolosa, juego bolosa edo bolatokia herriko esanaren arabera. Araban, bola joku mota ezberdin asko ikus daiteken arren, saio honetan federakundearen barnean daudenetatik kirolari gehien dituztenak aipatuko ditugu. Jarraian, bola joku mota honek erakusten dituen berezitasunak aditzera ematen saiatuko gara. Bolatokiak orotara, 27 metroko luzera eta 4 metro terdiko zabalera eduki ohi du gutxi gora behera. Esparru hau luzeran hartzen baldin badugu, 3 alderditan sailka dezakegu. Lehenengoa bolariari dagokio, eta metro terdiko luzera izaten du gehienetan. Toki honi, parra edo pato deritzo, eta bertan lurrean ohol bat jartzen da muga gisa, bolariak ohola zapal dezakelarik. Bigarrena bolaren bidea da. Arabako bola jokua egiten den bolatoki gehienetan, bide osoa 21 zentimetroko zabalera duen ohol batez osatua dago. Bide hau ez da erabat laua izaten, hasieratik bukaeraraino 5 edo 10 zentimetroko goralditxoa izaten du. Hirugarren alderdian birlak edo txirloak ipintzen dira. Bola joku mota honetan 4 txirlo erabiltzen dira. Txirlo bakoitzak bere izena du. Kanton izenekoa bolaren bidean bukatzen den muturrean erdi-erdian kokatzen da. Guarda izenekoa berriz, kantonetik bolatokian eskuineko angeluaren norabidean 4 metrotara. Karraka izenekoa guarda bezala, baina bolatokian ezkerreko angelurantz. Azkenik, medio izenekoa kantona eta karrakaren artean dagoen lerroaren erdian kokatzen da. Bola, 16 zentimetroko diametroa eta 2 kilo terdiko pisua duen esfera bat da, arte egurraz egiten da.